Gaur gauean, Arretxai Jauregian txontxongilo jaialdia izango da. Gure Jonek emango dizkigu jaialdi horren berezitasunak. Aurrera, Jon! Kaixo lagunok, hementxe nago Arretxai Jauregian, baina ez nago ni bakarrik ez. Periko Untxia eta Kosme Katagorria nirekin daude. Hau da Periko Untxia. Kaixo, ikusentzule maiteok! Eta hau, Kosme Katagorria. Kaixo ikusentzule nazkagarrio! Zu bai zarela nazkagarria, Katazorri! Katazorri ni? Bai, zu, bai, Katazorri bat zara. Nahikoa da, nahikoa da, bakea behar dugu. Ikusten duzuen bezala, Kosme eta Periko oso urduri daude. Bai, urduri gaude, gauean lagun asko etorriko delako. Bai, eta lagun guztiak nazkagarriak direlako. Baina Kosme, alaitu zaitez, lagun berriak ezagutuko dituzu. Bai, nik ere horixe esan diot, baina Alferrik. Horixe esan diot, bai, horixe esan didazu, baina niri etzaizkit laguna gustatzen. Beno, esanku dira zuen nortzuk etorriko diren? Ba, Donostiatik, Txanogorritxoa, Otxoa, Amona eta Iztaria etorriko dira. Otxoak Txanogorritxo eta Amona jango ditu. Gero, Iztariak Otxoaren sabeletik aterako ditu. Durangotik, Irutxarritxoak, Ama eta Otxoa etorriko dira. Batek paperezko etxea egingo du, besteak lastozkoa eta besteak porlanezkoa. Azkenean, Otxoa tximiniatik sartuko da eta ipurdi harreko du. Arrigorriagatik, Edurne zuri eta ipotxak etorriko dira, eta sorgina eta printzea ere. Ba, eta Edurnek lo hartuko du eta printzea maitemindu egingo da, beti berdin. Eta Iruñatik, Purrustada rock taldea etorriko da. Benetan, Purrustadakoak etorriko dira? Bai, jakina, baina esan dizut gaur goizean. Ez didazu esan? Bai, esan dizut, baina ez didazu entzun. Ez didazu esan? Bai, beno, esan beno, dizut. Nahikoa da. Esan dizut. Ez didazu esan? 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 Esan dizut. Ez ez. Esan dizut. Gure Jonek emango dizkigu jaialdi horren berezitasunak. Bai, nik ere horixe esan diot, baina Alferrik. Beno, esanku dira zuen nortzuk etorriko diren? Bai, jakina, baina esan dizut gaur goizean. Ez didazu esan? Bai, esan dizut, baina ez didazu entzun. Ez didazu esan?